Atxaldean. Ozen zuzen da? Zakat goxia? Denak goxoki denda fan zien eta denak goxokilek erotzen zituzten alainek ezik. Jo, banik ez dakat diruik. Fanzoa jangana berrematen zintzen bere fan. Alain baitangana fan zan, diru eskatzea. Eita, emango niezu diru be. Bai, noski. Tori, sentimoart, xau ez da ez. Hor konpon. Alain belagunen gana itzuliz zan. Zuaita eman dizu diru be? Bai, sentimoart. Bastak ezagitzen zertako. Ja bakit, zurran poltsak lauzulo. Naiara eta Jasmin bizikletekin jolaste nahi zien. Egun hartan, Naiarak ez hau bizikleta ekarri. Naiarak Jasmini bizikleta eskatu zon. Utziko niezu bizikleta? Behi hartu. Etxera faten zienin Jasminen Naiarai hau esan zon. Naiara, biler bizikleta ekarri. Behi. Urrengo egunen gelditu zienien Naiara berriro bizikletape torri zan. Utziko niezu? Behi hartu, bino biler bizikleta ekarri. Behi. Izen, baina Naiarak ez hau bizikleta ekarri. Utziko niezu? Ez, besteen atorrekin ibiltzen danak alerdien biliskorriko gelditzen da. Urrengo egunetik horria, Jasminen Naiarai ez hau bizikleta berriro utzi.